Mila esker Iñaki. Zuri entzuterakoan pentsatzelaren itzen batzutan zezaila izaten den komunikabidei eta gizarteari adieraztean hainbat urtetako lana, hainbat gauza egin direnak, eta gero hitz gutxitan hori nola adierazi daiteken jendearen gana, ez? Lanbide heziketa gainera ez bakarrik jakinbai proiektuak bera, baizik lanbide heziketak orokorrean badauke horrelako arazoetxo bat. Nik uste dut lanbide heziketan lan egiten duen jendeak oso ondo ezagutzen du, baina gizarteak oraindik, euskal gizarteak berak ere oraindik ez duela behar den bezala ezagutzen lanbide heziketako mundua. Datu batzuak gauza kokatzeko bere tokian. Estatu mailan ofizialki dago legezko oinarrizkoa lanbide heziketa mundua eta zertifikatu profesionaltasun guztiak hor oinarritzen dienak. Esaten zaiona Catálogo Nacional de Cualificaciones Profesionales. Hor azaltzen dira 200-etik gora kualifikazio profesional. Lanbide heziketa reglatuan, hau da gaztetxoak eskolatara joaten dienean, lanbide heziketan daude, lehen Iñaki familitaz hitz egiten zuen, daude 36 famili inguru. Famili bakoitzean daude ez dakit zenbat modulo eta guzti horiek multiplikatuz baizkenen lanbide heziketako mundu osoa bihurtzen da enjambre bat edo selva bezala arbol oso oparoa, oso zabala eta aizkenean oso zaila edukitzea bisio orokor bat guztiarena. Horren ondorio bat, horre dauzke ondorio onak eta txarra, baina horietako ondorio gabezi bat ematen duena da hainbeste sailkatuta dagoenez lanbide heziketako mundua bazati espezializatuetan, eta hori da ondorio normal bat, zeren geure gizartea, teknologiak, enpresak mundua erabaz zabala da, eta hori lanbide heziketa horren adieraz dela sentidu batean, ez? Baina hori dauke arazo bat. Eta arazo hori da, argitaletxek, editorialeek, beraientzat ez da negozio liburuak egitea euskeraz adar guzti horietakoak. Zeren ez daukate nahiko merkatu, ez dauke masa kritiko nahikoa horri etekin ekonomikoak ateratzeko. Horren ondorioa zein da, gabezi nabarmena egondala eta dagoela oraindik maila askotan, euskeraz bilakatzeko, euskeraz lantzeko hainbat eta hainbat arlo lanbide heziketakok. Eta horren erantzuna eta nik uste dut orain arte emandan pauso importantenetako bat dala jakinbai proiektua eta lankide egindako lan guztia. Nik aprobetxatu nahi dut hau alde batetik personalki lan egin duten guztioi bazoriontzeko, eskertzeko eraberean, zeren batzutan jende batek urtetan lan egiten du isilpean horrentzat fokorik gabe, argazkilari gabe, baino lan horren ondorio izaten da noizbenka hemen horrelako ekitaldiak egiteko, orkesteko horrelako proiektu bat. Eta gero horrelako ekitaldita azaltzen geha horrelako tipo batzu noizbenka pajaritakin, edo beste gauza batekin, argazkitan politik gelditzeko, baina horren atzetik dago lan sakona, lan importante bat, eta sentidu horretan nik eskertu egin nahi nuke proiektu honetan lan egin duten guztiei. Bi detaileak bukatzeko. Alde batetik azkeneko 5 urte hauetan Eusko Jaurlaritzak Hezkuntza Sailetik gutxi gora bera €1.000.000 dirutan gastatu du proiektu honetan. Azkeneko 5 urte hauetan. Kontatu gabe, personen liberazio egon diena hor bai irakasle eta bai teknikari batzun kasuan. Une honetan egoera denok dakizuenez krisiaren ondorion gaude estu eta larri, zeren denok aurrekontuekin gabiltza mugatuta eta autonon begiratzen 10.000 lupakin proiektu bakoitze eta begiratuz nun murriztu dezakegun gastua zeren diru sarrerak ikaragarri murriztu dielako. Horren kontestu horren barruan,
gabiltza une honetan koordinatu eta nolabait etekin gehiago atera nahien hainbat eta hainbat ekitaldi eta esperientzia egiten ari direnak gobernuaren babesarekin, beste beste lanekirena, eta espero dugu naiz eta egoera ekonomikoa larria izan momentu askotan proiektu hauek bere jarraipena edukitzea etorkizunean ere, naiz eta agian limitazio gehiagoarekin. Proiektu honek bereziki jarraipena eduki beharra dezake, besteak beste apostu importante bat egin behar dugulako hurrengo urteetarako deitzen zaiona irakaskuntza onlineekin. Eta hori lanbide heziketara ere zuzenean bideratu nahi dugu. Une honetan ja esperientzi batzuk egiten ari gara, gehien bat haur hezkuntza munduan eta bai familia soziosanitarioan deitzen zaiona, agentziarekin batea esperientzi konkretuak egiten ari gara, eta hainbat langileentzat lagungarri izaten ari da une honetan ja. Baina hor, noski, heziketa online bultzatzeko nahi eta ez, arazo importante bat daukagu, justo familia guzti horiek elebitunak izan bat dute, eta euskeraz lantzeko guztiz beharrezkoa da, ezinbestekoa da, horrelako tresnak eta erramentak edukitzea guztientzat erabilgarriak izateko. Bai ikasleek izan behar direnentzat, baita irakasleentzat, eta nola ez, proiektu hau bere asmoa da irikitzea eta hainbat enpresak ere, bere euskararen normalkuntza planen barruan erabiltzen ari dira eta erabili beharko dute nolabait horrelako tresna, eta gure asmoa da nolabait proiektu hori bizitza luzea eduki beharko duela, eta bizitza luzea etengabekoa seguru asko, zeren proiektu hau ez da bukatzen lehenengo lan batzuk egin beharko diela lanak inoiz eginez dienak eta bukatu behar dutenak, baina gero beste lan bat egon beharko da betirako, eta da egiten den inbertsio horren, egindan inbertsio horren mantenimentua, eguneratze prozesuak eta Bestik gabe, berriro nahi dut eskerrak eman proiektu hontan lana egin duzuen guztioi, eta espero dudala bere jarraipena edukitzea beste urtetan.